hel diezaiogun orain udaberri arabiarrari. Baina zer da udaberri arabiarra? Ba, udazkenean hasi ziren errebolta batzuk. Ez alda hala, Mikel Ayestaran? La ciudad de Atavia está liberada. Los bombardeos de la Alianza han abierto las puertas de este enclave estratégico a los ciudadanos. Niretzako oso adierazgarria izan zen, horrelako mugimenduak hasi zirenean Tunisian, adituak gelditu zirela pixket harrituta baita, pentsatzen inork ez zuen esan horrelako gauza gertatuko zenik. Lehenengo eskakizunak sozialak ziren edo ekonomikoak, jendea etzen ondo bizi, jendea nahizun lana, jendea nahizun jan, jendea nahizun askatasun pixka bat, eta hasieratik ez zuten eskatzen diktadorea erortzea edo sistema aldaketa. Udaberri arabiarra leherrarazi zuena Mohamed Bouazizi izeneko Tunezko kale saltzaile baten inmolazioa izan zen. Nazkatuta baitzegoen agintarien nagusikeria eta mespretsuekin. Heriotza hark ezin konta hala protesta piztu zituen Tunez osoan. Azkenean, armada herriaren alde jarri zen. Eta Ben Aliren gobernua luze baino lehen erori zen. Hosni Mubarakek ia 30 urte zeramatzan Egiptoko presidente. Alde egiteko asmorik gabe. Ura erori zenean, agerian geratu zen matxina den indarra. Erreboltak herrialde arabiar pobreenetako batera ere heldu ziren, Yemenera. Eta Ali Abdullah Salehen gobernua erori zen urrena. Libiakoa errebolta baino zerbait gehiago izan zen. Gerra izan zen. Eta ez nolanahikoa. Gaddafik ordura arte eskua luzatzen ziotenen laguntza galdu zuen. Eta denok dakigu nola bukatu zen hura. Udaberri arabiarra beste herrialde askotara ere heldu zen. Algeriara, Bahrainera eta Marokora besteak beste. Baina latzena Sirian gertatzen ari da. Han, gerra erabat nagusitu da, eta milaka dira hildako anonimoa. Plaza central de Zabadani, apenas 30 kilómetros de Damasco. Este es el primer lugar liberado de todo el país. Y ahora, desde luego, tienen mucho miedo porque piensan que el ejército puede entrar en cualquier momento. Osama Bin Ladenen berriz, hilketa erabat mediatikoa izan zen. Benetan gaiztua izango zen. Bakearen Nobel sari batek eman zuen eta hura hiltzeko agindua. Hilketa hura jai giroan ospatu zuten gainera. Ni ez nuen sinisten, ni junitzen Pakistanera, bota badea bere etxea ikustea, eta hango bizilagunekin hitz egitea, eta oraindik ere ez dakit oso garbi zer gertatu zen. Bin Ladenek emandako gauzarik garrantzitsuena Al-Qaeda izan da, eta Al-Qaedak duen eragina, eta Al-Qaedak egiten duen lana oso lan arriskutsua da esango nuke. Ez bakarrik guretzat, musulmanen artean sekulako zatiketa sortu du horrelako muturreko mugimenduak, ez? Onurik ez dio egin islami.